Nik uste demostrauta daula azkenengo 30 urtetan PNV-ek indon lana Eusko Jaurlaritzan eta Euskal Herri guztiko herri askotan datuk hor dare. Defizite, deuda oso bajok zien, dala urte gutxi arte, eta nik uste net esperientzie gehien bat demostrauta dau ondo induela, eta nik uste net hemendik aurreare beste batzuk baino hobe ingo dutela krisitik ateatzeko, zatik esperientzie baduki.